guretzat. Txokoa, ni jamusu txoko, txoko. Galtzen ditugunerako gure etxeko giltza. Txokotxo, txukun txiki bat guretzat. Txokoa, mila musu txoko, txokotxoa. Bagoi bere angoaz, inork ez daki nor arte. Geltoki bakoitza dugu bidaiaren parte. Txokolatezko txoko, txoko, txiki bat zuretzat. Txoko, txukun txiki bat guretzat. Txokoa, mila musu txoko, txoko. Beroa, hotzaren eta epelaren laguna da. Beroak gure gorputzaren barruan eroso sentitzen laguntzen digu. Konfiantza ematen digu beroak. Masaila gorritzen dizkigu, sorbaldak askatzen dizkigu, minak erantzten laguntzen digu eta pozez izerditzen. Batzuetan atzak, sudurpuntak edo bihotz ertzak ozten zaizkigu. Gure bizitzetan ere beti ez dauda. Batzuetan komplikatu egiten zaigu bizitza, eta horrelakoetan ere beroa behar esaten dugu. Beroa, bereiz ere gure baitara bueltatzeko. Eta beroa, zer da? Bezakatzeko txoko bat. Neguko arratsalde utzetarako babesgunea, udako sargorian arnazgunea. Azteko, ezteko eta unea bizitzeko unea. Hori da beroa. Hori bakarrik? Hori, eta elkartzeko eta elkarbanatzeko gunea. Topo egin eta jolastekoak, formakuntzan sankotzeko, saioak egiteko, topaketa prestatzeko, aur eta familien eskubideak zaintzeko, irteerak egiteko eta elkarri gure kontua kontatzeko txokoa. Txokotxoa, trenaren soinua dirudi horrek? Hala da, bai. Familia bakoitzak dauka bere txokotxoa. Familia guztiek egiten dute txokotxo ezberdina. Familia bakoitzak bidai ezberdina egiten du, baina txokotxo txokotxo aurrera egiten laguntzen digu beroak.